Bueno, gravitazio eremuarekin jarraituz, ikusi dugu oinarrizko ideia badela interakzio hori, erakarpen indar hori, baina erakarpen indar hori bi gorputzen arteko interakzioa da. Hortaz, eremuaren ezaugarri berezko ezaugarria dela ezin genezake esan, bi gorputzen arteko interakzioa delako. Eta geuk eremu bat aztertzen ari bagara, oso interesgarria izango zaigu eremu horren ezaugarri bereziak jakitea. Eta zein izan daiteke ezaugarririk garrantzitsuena eremu horrek daukan intentsitatea. Zer da intentsitatea? Erakarpen indar hori masa unitateko. Honek esaten digu masa unitateko masa handi honek sortzen duen eremu horrek puntu zehatz batean nolako indarra egiten dion masa unitate bati. Hemek puntu horretan, erren, jarritako masa unitateari eragindako indarra. Horrek esan nahi du, puntu zehatz horretan edozein masa jarrita, intentsitatea berdina dela, intentsitate berdinarekin eragiten diola edo erakartzen duela, eta gero, gorputz bakoitzak nabaritzen duen erakarpen indarra, bakoitzaren masaren araberakoa da. Hortaz, hau bai interakzioa dela, eremu batean gaudelako, baina eremu horren ezaugarri berezia, eremu horren berariazko ezaugarria izango da intentsitatea. Edozein puntutan, masa honek nolako intentsitatearekin, nolako indarrarekin erakartzen dituen masak. Masa unitateko egiten badut, edozein masa hor jarrita lortu dezaket interakzio hori. Hortaz, eremuaren intentsitatea izango da masa honek sortzen duen eremu horretan puntu zehatz batean nolako indarrarekin erakartzen duen masa unitatea. Hori da eremuaren intentsitatea. Aurrera.